Kaixo, gu bosgarren mailako ikasleak gara. Bera nahi da, neska naroa da eta ni Beñat naiz. Eta eroskiko, telebistako eroskiko muturreko dieta muturreko osasunari kontatuko dizu. Azararen eroskia izeneko aldizkaria irakurritako berria laburtu dugu zuei. Bere izenburua muturreko dieta muturreko osasunari. Hona hemen garrantzitsuena. Dieta bat egiteko osasungarria eta ziurta behar dago. Lehen baino argaroak eta argarriagoak izatea. Edertasuna ereduak leku gehiago hartzen dute osasuna baino. Eta halaxe begiratu diete baskulak dituzten zifra. Gaurkoan horrelako dieta ditu. Ez dira eraginkorrak eta gainera arriskuak. Pentsa da erabili fisikaren edo loreak elikadura den arloak. Garagardoaren dieta. Dieta hau ez du kontuan hartzen mendebaldeko herrietan heriotza asko daudela alkoholaren gandik. Gaur egun Europan 10-etako bat hiltzen da alkoholarekin. Dieta aberasgarria. Dieta hori produktu oso toxikoak dauka. Oso txarra da, osasunari oso txarra da. Eta organo batzuei afektatzen du. Marau terapeutikoak. Egun batean marau egiten ez du inolako eraginik osasunean. Doktore batek 7 eta 11 egun bitarteko marau proposatzen badu eta norbaitek hala egiten badu ondorioak ezin okerragoa. Hotza, jasanezina, lurrazaleko lehortasuna, ahokoa, egoski dieta edo sunagazin da egoskiari begiratzea. Baina ez da oso ona egitea itxua geratu alzara. Eta itsasoko ura edatea dieta. Dieta hau itsasoko ura edatea da. Eta oso txarra da organoak eta sistema gauza txarrak egin ahal dizu. Eta amaitu dugu muturreko dieta muturreko osasunari.